Arkatza Muntzastegi Telkom taldeko kirol zuzendaria, denboraldia bukatzen ari garen honetan, talde guztiei galdera berdin egiten ari gara. Zer modu zuzentzua denboraldia, nola baloratzen dituzu azken hilabete hauek? Bueno, ondo junda denboraria, falta zaigu pizkat, hori rematia, hor beltik gauz, bigarrena eitzen, baina irabazi kostatzen da pizkat. Egia da, zuk esan duzun bezala irabaztea kostatu zaizuela, Jose Marin eta Mikel Mujika izan dituzue aurtengo puntako txirrendulariak, erreferentziak, nola ibili dira txirrendulari hauek gainera auki dutela profesionalekin ibiltzeko ere? Ondo ibili dira, Mujika ondo ibili da, Portugalian eta bestire bai ondo ibili da, baina oso zaila da, oso zaila. Bi liderrak izateaz gain, talde oso handia eta oso diferentea dakazu, txirrendulari ezberdinekin, eta beti aukera ematen dira guztiei, eta beti imaginatzen helburua duzuela, pixkanaka txirrendulari garatzea eta puntako txirrendulariak izatea iristea, ez? Bai, pixka gure helburua da, aber ondo ibiltzen badia eta gero igotzen badegu jendia gora, primeran. Imaginatzen hurrengo urtera begirare jarriko zinaten begiratzen, zein helburu dituzu hurrengo urteetara begira? Hor gauz, plantilla eitzen, hurrengo urtean nola juten dan, eta ze plantilla eitzen dugun. Mikel Mujika, Telkom taldeko txirrendularia, aurtengo denboraldian talde berria estrenatu duzu, eta esan dezakegu denboraldi oso nahi duzula, hainbat lasterketan aurrera ikusi zaitugula, eta baita ere aukera izan duzula profesionalekin aritzeko Portugalgo itzulian. Orokorrean zure denboraldia nola joan da? Oso gustoa, ez? Nik uste talde berri honekin oso ondo moldatu naizela, karrera honak egitea lortu ditut. Nik uste progresatu dutela, baita profesionalekin korritzen zela Portugalen, da oso gustu egindako temporadarekin, bai. Egia da, garaipena lortzea kostatu zaizula, oraindik ez zaizula lortu. Nola daramazu hori, beti hor ibiltzea, baina ezin lortzea? Bai da, arantzatxo bat ez, gertu naizela karrera askotan garaipena lortzeaz, baina ez dutela lortu ez eskuak altxatzea, baina oso gustu ala ere. Nola sentitzen zara orain, azkeneko karrera hauetan, Portugalgoa eta gero? Oso libre ez, azkenen aurtengo urtea ere hola hartu nun, bate presio gabe eta nik uste horrela oso ondo funtzionatu betela eta ez dut inoiz aldatu. Portugalgo esperientza zen moduz juntzan, zen esperientza handia, bikaina imaginatzen, baina gogorra baita ere. Oso gustora ez, azkenen ikuste nola korritze duteenan, Portugalen beste mentalia bat daukete ez, nola korritzeko eta bereziki oso azkar. Iker Zerbiño, Telkom taldeko txirrendularia denboraldia bukatzen ari garen honetan, jakin nahi dugu, txirrendulariei ere zer moduz juntzaizuen aurtengo denboraldia. Zuri, orokorrean nola juntzaizu aurten? Denboraldia ez da izan espero nuena, baina gustora gelditu naiz pixkat azkenengo karrerekin. Eta taldea bain nahiko ondo dabil, así que gustora. Orokorrean taldeak aukera ematen dizu Euskal Herriaz gain atzerrian ari biltzeko, batez ere Espainia aldean itzuli asko lehiatzen dituzu, Espainiako kopa ere, eta horrek esperientzia puntu handia ematen dizue. Hori da, aurten Galizian ibili naiz, zirkuito montañesen, eta nahiko karrera politxak dira taldearekin korritzeko, eta beste esperientzia politxak Euskal Herritik kanpo. Esperientziaz gain egian aurten kostatu zaizuela nahiko irabaztea, Mikelek ez du garaipenik lortu, Jose Marinari ere kostatu zaio, beraz hori falta izan zaizu ez, hainbat garaipen lortzea. Hori da, azkenean beti kostatzea irabaztea, baina hain Edgarrekin bi daramagu, Vuelta Salamanca eta Vuelta Galizian agian beste sorpresa baten ematen dugu. Beraz, denboraldi bukaerako beti sorpresak eratzen dira Telkom, eh? Hori da, beti Telkom azkenean hor dabil. Eskerrik asko, sortean. Zuri, Jorge.